Ez dudalako uste mundu guztia izan daitekenik artisau. Bueno, nik beti esaten dut bera izan dela ziurrasko nire bizitza gehien aldatu duen pertsonetako bat. Hartu ninduelako oso gazte eta erakutsi zidalako bide bat, posible bat, ez? Nire bizitzako bide posible bat izan zitekela musika egitea eta hori. Eta orduan ba musika egiten dudanen eta bereziki gitarra jotzen ari banaiz, ba beretaz gogoratzen naiz eta noski bere kantak entzuten dituenen ere bai. Idazle ezagun baten komentarioa inigo ezagutu zuenean, pertsonalki, eta nik uste dut oso lotuta dagoela. Izan zian, jode, baina nik, Inigo eszenatokian garaia egiten zen. Eta, gogor, nezak izet, ezagutu dut, eta da, izun, zea bat, nola esan zuen, atxegina, oso atento, zea delikatua, eta bai, nola zen. Bai. Inigo bazitola ezaugarri batzuk, nire ustez alde, gizon berri batenak edo uler daitezkeenak. Eta garaia haiek eta musika hori nik agian lotzen ditut maskulinitate eredu konkretu batekin. Gaur egun oraindik ere jarraitzen dena reproduzitzen oso modu maskulino edo, ez? Eta claro, nik daukat bere irudi bat, nik ezagutu nuen ba bere azken 10 urteetan eta ez daukana zer ikusirik horrekin, musikalki ere momentu horretan beste zerbait egiten zuen, ez? Osea, Ripiautik aurrera beste bide bat hartu zuen. Nik esaten dut, nik beti naizela Iñigo Murtzaren talderik ez ezaguneko abeslaria. Talderik ez ezaguneneko abeslaria. Neska oso gazte bat jarri du abeste, bere talde berrian, ez dakiz zer. Eta hori modu askotan egin daiteke. Neska gazte bat jarri proiektu baten aurpegian eta... Arrazio duzu. Bai. Hori modu askotan egin daiteke eta ni ez nintzen inoiz sentitu da ez paternalizatuta. Naiz eta ikasteko asko dena neukan, bere aldetik, iruditzen zait izan zela keinu eskusa bal bat. Ez dudalako uste mundu guztia izan daitekenik artisau, artearen artisau. Eta ni guztiz ados nago horrekin jakinik oso polemikoa dela. Oen dela gutxi, gertatu zait, eskola batean adibidez. Pero Javier, sortzailea da, nola ez. Eta sortzailea da, zuek denak, zareten bezala, eta ez dakiz, pentsatu nun, ez ziren zeloak, eh? Homea ziren, iru lau gozei urtekoak. Uste dut, ez zirela zeloak. Eta isili gelitu nintzen, baina hoize pentsatu nuen, ez, hemen batzuk izango dira, segurazki egunen batean, deitu orain ja izena berriz ere, ez da, importantena, baina bueno, eta beste batzuk ez. Baina ematen du ezin dela, nik uste dut bereizi behar dela, mundu guztiak dauka kreatibidade deitzen den hori. Edo nor izan daiteke momentu jakin batean eukidezake ezaugarri sortzai hori, edo nork. Hortan, demokrazia ehuneko egun. Gero, esatea mundu guztia sortzaia artearen artisaua dela, ezagin nola esan, artisaua dela, da esatea bezala mundu guztia izan daitekela arkitektoa, edo mundu guztia izan daitekela ingenieroa, eta inorrez da ofenditzen beste bati esaten badiozu, ba, zu ingenieroa agian etxara izango. Baina norbait esaten, ematen du gaizki dagoela, edo hartzen duzula, hori, ba, posizio moral goragoko bat, eta nik uste dut dela gehiago esatea, eske, honen artisaua izateko, eta ni momentu enten, igual ez naiz horretan ibiz, baina, bueno, igual bai, sentitzen dut naizela hitzaren artisaua momentu enten, baitzulpenekin, idazketakin eta bar. Eske gero, aritu behartzera, ez da bakarrik, ez, txinparta bat da, gero, lana. Eta hori aitortu behar da, ez dela bakarrik, sortzaiak eta sorkuntza eta hor lan bat dago. Eta uste dut duintzen duela artisau hitzak lan hori. Gero aldaketa inda, nik esango nukea, bere pixkat nire bizitza egingo banu hogeitiko berrogeira eta berrogeitik irurogeira, hori irurogeita biditut, baina bueno,
aldaketa askoz ere handiago izan dela, bigarren etapa horretan, nahiz eta beti aldaketan bizi eta hola, baina ja, azkeneko 10-15 urteetan ikuste dute izan dela, ilobak ditut, eta saiatzen naiz, beraiekin hitz egiten, entzuteko moduak eta hori, aldaketa da, bai. Oso interesgarria da, ze bestela bizi gara, ze zagenarioak eta bizi gara ez dakit nun. Ja. Ez da, kantak esaten da, ez orain kantak entzuten dira, ja ez dira entzuten. Diskoa. Ja ez da, obraren kontzeptu hori, batasun ze horren barruan, ez orain ja dira kantak, ez kantak ere ez. Zartzen dira, YouTube nik, nahi kontatzen diatena. Eta, tak egiten dute pixkat, zea, kantu baten zehaz ditxo, ba, salto, beste batean. Orduan, klaro, horren aurrean kokatzeko gaitasuna izan behar duzu, ez da, erresa, ez? Obra zen, zerbait oso ondila, ez? Tera manten zenun etxera, guk diru guztia gastatzen genuen hori, ez? Obretan, dena ziren viniloa gure etxean. Milak vinilo, ze biso zera duki ezkero, horra korrika, erostera, eta albuma zenun eta kreditoa eta beste ezakiz, ez dakiz, zor. Ni ere, batzutan, sumatzen dut salto bat, 80-ekoak garen hon eta 2000-akoak direnen artean. Sentitzen naiz, senyora bat, batzutan. Ba, TikTok ez dakiz zer. Ez que, hor belaunaldi horretan, egon da aldaketa, oza, tarte horretan, eta gu ere zipristen du gaitu, eta gu ere Spotify ez dakiz, eta... Eta... Bai, zime alabai kontatzen diate. Bai. Eta oso zaila iruditzen zait ere kontra egitea, ez eskeda tragaperra zen kontra egitea. Ohitura horiek ez da bakarrik ohitura. Bai, eta oso interesgarria ikustere bai aldaketa teknologikoak nola aldatzen duten konsumoa eta ohiturak eta artea bera. Esan nahi dut, ja streaming plataformek aldatu dute musika egiteko modua, eta hortaz bizi nahi dutenek badakite zer egin behar duten, gaur egun euskal musika badaude taldeak oso ondo identifikatu dutenak. Egia dela, euskaraz egiten den kultura askotan ez dela iristen mainstreamera, baina irutzen zei diskurso horretan ere badagoela autokomplazientzia punto bat ze postura hori, bueno, ba, postura horretan rekreatu zaitezke eta egotzi horri ez iristea edo. Orduan, uste dut ezin dugula baliatu hori, hau da, euskaraz egiten den kultura ez da iristen nahikoa eta bar, zorrotzak ez izateko egiten dugunarekin, ez? Asumitu behar dugula adibidez, eta hau ez diot nik, uste dut beste norbait intzun dio dela, urtero argitaratzen den liburuko purua ezin duela asumitu euskal hiztunen komunitateak. Orduan, eske, eduki behar dugu ikuspegi ekologiko bat, esan nahi dut, ba gutxiago argitaratu, baina hobeto, adibidez. Eta iruditzen zait hori, izan dela batzutan aitzakia, egia ere bada, ados nago, euskaraz egiten dena askotan, ba, gizartaren sektore batek ez du aintzakotzat hartzen, edo iruditzen zait musika libratzen dela pixkat. Ze musikaren medioa beste bat da, hitzak garrantzia auki dezake, eta badauka, baina bueno, beste leku batetik iristen da, badaude euskal taldeak mainstream totalak direnak, osea, gaur egun zetak bulego, euskeraz hitz egiten ez duten gazteek ere entzuten dute. Orduan, bueno, iruditzen zait, bai ez tapen horrek ertz asko dauzkala, eta egia den arren, eta bar, ba, bueno, badagoela autokomplazentzia punto bat ere, ba, txikitasun hori, gu oso txikiak era, eske mundua, ez dakiz zer, eta askotan nik ikustu dena da komplejo bat. Adi izan ezkero behintzat, saiatu behar dela zentratzen horberak bere lanean eta gauzak txukun egiten, eta hola, eta bueno, gero etorriko da edo ez, nola baiteko rekonozimendua edo, nire kasuan adibidez, gero auskalo, osea, zer da torkizun, ez? Nire kasuan oso bitxi izan da, nire evoluzioa Euskal Herrian, eta bai, euskal prentzak eta ondo zaindu nahu, eta hori guztia, eta gokexarik eta biktimismorik. Baina, alako batean, ahi ba, azte nahi zateratzen, eta joder, prentza ez dakiz zer, eta Katalunian bereziki, jendea kontzertuetara, eta hola, eta zaten duzu, ostras. Eta kar, horrek egiten dizu, indar gehiago eman, ez? Eta ziurtasun gehiago, ez? Zure buruan, baina nik uste saiatu behar dela gehien bat, ba, muga guzti horiekin, baina horrean egiten. Baina,